Bat. Britainiar laborismoaren bi adarren arteko barne gatazka berraktibatzeak dagoeneko ezaguna den testuinguru batean kokatzen gaitu. Alderdiaren zuzendaritzaren kontrola lortzeko itxurazko gaitasuna duen ezkerreko ildo boteretsu baten aurrean. 2. Une honetako ezberdintasun nagusia, ziurrenik, ezker ildo honek buruzagi berri baten beharra izatea da, Jeremy Corbynen adina kontuan hartuta. 3. Hala ere, horrek guztiak alderdi laborista jada ezaguna den egoera batean kokatzeko arriskua du. Ezker ildoa, alderdiaren zuzendaritzara hurbiltzean edo bereganatzean, komunikabideen jazarpen sistematikoaren azpian kokatuko da. Hedabide horiek hautabide argi baten aurrean kokatzen dute alderdi laborista. Ezkerrarekin ezinezkoa da hauteskundeak irabaztea. 4. Hori da alderdiaren ildo moderatuaren barne hautagaitzak bere buruari laburtu uin. Irabazteko laborismoa deitzearen atzean dagoen arrazoia. Izan ere, errealitate objektiboak sistematikoki babesten ditu establishment britainiarrak onartzen dituen politikak. Errealitate objektibo hori, iritzi publikoari dagokionez, hedabideak eta sare sozial handiak establishment korporatiboaren kontrolpean egotean oinarritzen da. 5. Laborismoak gurpil zoro hori gainditu ahal izateko irtenbidea estrategia demokratikoa da. Edo, nahiago bada, estrategia sozialdemokrata bat. Estrategia horrek alderdiaren bi zatiak politika erradikalen eta moderatuen arteko adostasunean bildu behar ditu, eta adostasun hori demokrazia aurreratuaren estrategiaren bidez lortu beharko litzateke. Estrategia horren funtsezko helburua iritzi publikoaren kontrol korporatiboa haustea da, hedabideetan eragiten. Estrategia hori gotako programaren estatu librearen barruan kokatuko litzateke, argi eta garbi. 6. Laborismoak euro sozialdemokraziak euro ez du zertan izan ez erradikala ez moderatua printzipiozko posizio gisa. Bi estrategia horiek baliagarriak dira, kasu bakoitzean soldatapekoen eta herritarren interesak defendatzeko eraginkorrak badira. Sozialdemokraziaren ikuspegitik onargarria ez dena da interes korporatiboek erabakitzea zer den neurrizkoa edo erradikala. 7. Hedabideen gaineko botere korporatiboa suntsitzea aurrera pauso nabarmena da demokratizazioan, eta, une horretatik aurrera, laborismoari aukera eman diezaioke proposamen eta estrategia moderatu edo erradikalak definitzeko, erresuma batuaren behar sozialen arabera. Eta hori da, epe laburrean, alderdiaren bi korronteen programa komun batek erraztu dezakeena, funtsean demokratizazio aurreratuko estrategia horretan oinarrituta.